Gernikako Bakearen Museoak eta Busturialdea Harrera Eskualdeak antolatuta bi ekimen izan dira egunotan Gernika Lumon eta Busturian. Alde batetik Afrikarren testigantzak eta bestalde alde batetik errefuxatuen bizipenak ezagutarazi dira. Azarroaren amaseian errefuxatuen bizipenak Busturiarron konpromisoak itzaldia izan zen Busturiako Altamirako kulturretxean. Azaroaren amazortzian berriz, Gernikalumoko bakearen museoan, Senegal, Ginea eta Kamerunetik etorritako gazteen esperientzia elkartrukea izan zen eta munduko medikuak elkarteak ere hartu zuen parte. Bi ekimen hauetan, migrante zein errefusatuen gai amankomunak eta testigantzak gogoratu eta jaso ziren. Gerra, atzerrira joan beharra, jasarpena, gezurrak, torturak, gozea, beldurra, erakunden utzikeria eta beste gai batzuk.